Hauko edozein egunetan sortu daitekeen gaitza da. Hau da, ispilu batera begiratzen badegu hau irekita ikusi daitekeen leku guztietan. Espainetan, mingainean, mingainaren azpian, hortzobietan, ahosabaian, eta baita masailen barruko mukosan gertatu daitekeen minbizia. Aho eta espainetan dauden zeluletan mutazio bat gertatzen denean sortzen da minbizia. Orduan DNA aldaketa txiki bat gertatzen da, hemen dauden zelulak zelula eskamosoak dira eta DNA aldaketa txiki batek minbizia sorrarazi dezake egun horietan tumore bat sortuz. Batzuetan zelulak lepoko gongoiletara irits daitezke, era horretara minbizia zabalduz. Ohikoena sendatzen ez den nafta bat izatea da, baina baita ere beste sintoma batzuk ager daitezke, hala nola ahoko mina, hortzak mugitzea, ahoan edo lepoan ahonditze bat izatea, baita ere belarriko mina, irenstean zailtasunak edo mina izatea, horiek guztiak ahoko minbizia izatearen sintoma izan daitezke. Horrelako sintomaren bat, 2 aste edo gehiago irauten baditu eta bakarrik sendatzen ez baldin bada, mediku batekin kontsultatu beharko litzateke. Hala eta guztiz ere, horrelako sintoma bat eukitzeak ez du esan nahi derrigorrez ahoko minbizia daukazunik. Medikuak lehenengo beste gaixotasun arruntago batzuk baztertuko ditu, hala nola hortzetako infekzioaren bat, eta aurpegi masaileko espezialista batengana bidaliko zaitu. Garrantzitsuena da tabakoa kantitate handietan erretzea. Bai zigarroak, bai puroak, bai pipak, eta baita murtsikatzen den tabakoa erabiltzea. Alkohola kantitate handian edatea kausa bat ere izango litzateke, baita giza papilomare birusaren mota batzuk. Beste minbizi batzuetan bezala, immunitatea ahuldurik eukitzea edo dieta desegokia eukitzeak arrisku faktoreak dira. Eguzkiarekiko esposizio handia izatea ere bai, Espainetan batez ere eragina izan dezake. Eta azkenik ahoan badaude lesio batzuk ager daitezkenak, hala nola eritroplasia, leukoplasia edo likena, horiek guztiak ahoko minbiziaren aitzindari izan daitezke. Ahoko minbizia daukazun jakiteko medikuak beti egingo dizu esplorazio bat. Susmagarria den lesio bat ikusten baldin badu, biopsia bat egingo du. Eta hor, minbizia konfirmatuko balitz, beste froga batzuk eskatu beharko ditu. Hala nola eskaner bat, edo erresonantzia magnetikoa, edota endoskopioz egindako esplorazio bat. Gaur egun, tratamendurik nagusia kasu gehienetan kirurgia da. Kirurgiarekin bai ahoko minbizia eta bai lepoko gongoilen garbiketa egiten da. Eta tumorea handia baldin bada, ebakuntza berdinean anatomiaren berreraiketa bat egin beharko da. Minbizia txikia denean, batzuetan ebakuntzarekin bakarrik nahikoa izan daiteke. Aldiz handia baldin bada edo tumorea edo minbizia zabaldua baldin badago, ebakuntzaren ondoren radioterapia egin beharko da. Batzuetan radioterapia kimioterapiarekin konbinatzen da eta baita immunoterapiarekin.